Goazen gaurko lehendabiziko elkarrizketarekin, Xabier Barberrekin. Banatu taldetik dator gaur, hemen gehiagotan egon delako, baina beste gai batzuen inguruan aritzeko, baina gaur banatu taldetik etorriko da. Banatu taldetik gaur Xabier Barber daukagu legislatura honen ebaluaketa egiteko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Kaixo. Zer modu zaude? Ongi, prest, a ber. Bai, esan dugu gaur banatu taldetik zatoz. Bai. Eta, konta iguzu pixka bat kokatzeko zertan datzan talde hau? Bueno, historia pixka bat luzeagoa da. Taldea hasi zen, igual ez persona berberak, baino bai, beste talde bat eta gero evoluzio bat eman zen onaino. Hasi ginen batez ere desaskundearekin. Osea, pentsatuz ja momentu honetan hainbeste datuak daudela eta produkzioa ezin dela izan duguna. Lanari dagokionez. Baina produkzioa batez ere, hori ja, horrek badu gero eragina zenolako lanak, zenolako enplegua. Baina batez ere ezin dugula pentsatu mundu mugatu batean, hazi dezakegula mugari gabe. Eta orduan horregatik desazkunde materiala. Hainbeste gauza, hainbeste energia ez dugu behar eta gainera ezin dugu erabili. Bestela, aldaketa klimatikoa, materiak bukatzen ari dira, materialak, mineralak eta bar, petroleoa ere pikotik jeisten ari gara, eta orduan hori dela eta pentsatu behar dugu desberdin zer... Beste sistema bat. Beste sistema bat gauzak egiteko, zeintzu diren benetan gure gizartearen, jendearen beharrak, eta gero nola zeintzu bete ze lehentasunak eman eta nola bete horiek. Baina garbi duguna, eta hori gero eta gehiago entzuten da, beste egunean, olako buru argi bat egon zen hemen Iruñan, gainera gobernuak ekarritakoa, Jaio Herrero oso, esan dudana, buru argia, eta horretaz mintzatu ginen, berak, bere burua hartzen du ekofeministatzat, baina, beste aldetik ekosozialismoa dago, desazkundea, eta gero eta uholdea oraindik ez da, baina konturatu egin behar gara, hori aldatu behar dugula. Orduan, talde hau, hasi zen horretaz hitz egiten duela rato bat, eta horrela. Eta gero, momenturen batean, hori oso generikoa denez, pentsatu genuen, nola konkreta daiteke hau gauza... neurrietan. Praktikara Hoixe, eta hor egon zen, aldaketa hori beti gure sustraietan eta gure filosofian desazkundearena hor dago. Beraz, ditzen gara banatu taldea, ez dakit ofizialki nola ditzen garen, iniciativa decrecentista por el reparto de los trabajos. Ez bakarrik. Orduan, enpleguarena da alde bat oso garrantzitsua, gaur edo beste egunean atera zen, Nafarroako datoa, desenplegu ofiziala, ez dakit, 33.000 eta piko personak, beraz, bada, arazo soziala. Eta horri buruz, konkretuki banatu taldea. Baina hori esan bezala, sakona da gauza asko daude tartean. Hori emaitza da, baina emaitzetako bat. Emaiketako bat horixe, eta da alde bat, garrantzia handia duena, zeren, jende asko dago desenpleguan, eta horrek ez du, hori ez da gauza txikia, orduan beraz, horretaz hitz egin behar dugu ofizialki ere bai.
Eta orduan sortu egin zineten legislatura hau baino lehen, Bai. bai, Iruñeko kolektiboa zarete. Bueno, Iruñerriko. Bai, Iruñerriko, bai. Hemen bizi garelako, baina Iruñerrikoak gara, bai. Bai, baina esan duzunez, interesa azkenean ez da hor dago eta gero eta gehiago ikusten duzue jendea kontzientziatuta edo... Bueno, gaiaz gero eta gehiago hitz egiten da, oso pixkanaka jende gehiago, ez dakit, bururatzen edo kontzientzia hartzen ari da, baina bidea uste dut luzea dugula. Eta zuentzat, hasiera batean, nola hartu zenuten 4 urte hauek gobernuaren aldaketa? Bueno, gauza bat oso argia da. Orain arteko gobernuak, sistemakoak hori horrela da, sisteman sartuta daude, eta horri egiten dute aurre edo hori bultzatzen dute. Berez, UPN, PSN, PP batekin genekien ezer gutxi lortu genukela, hori argi eta garbi. Igual PSN momenturen batean, baina oso pobre dira alde horretatik. Eta bere historioa da, hori, hazkundea badirudi progresoa dela. Horrela, hain sinpleki ezin da hitz egin, ekuazio hori momentu honetan datuak ditugu esateko ez dela egia, ez dela zuzena, eta horiekin garbi genuen ezetz, ez? Berriekin, lehen esan dudana, alde batetik argi dago, 4 alderdi hauek eta bere oinarri soziala bestea dela, askoz ere erresagoa edo ezain zaila zirudien gauzak egin zitezkeela, baina esan dizudana ere bai, nik uste dut gai honetaz, gai honi beldurra diogu orokorrean. Zeren, karo, desazkundeaz hitz egiteko, gero, hainbat gauza gure bizimoduan ere kolokan jarri daitezke. Eta nahiago dugu ostrukarena itea. Hau ez da suertatzen ari, eta ordua ni jarraitzen dut nirearekin. Bueno, holako reflexioa gurea ere kolokan jartzen du modu batez. Osea, implikatzen gaitu personalki ere bai. Orduan, 4 alderdi berriekin alde batetik, garbi dago, erresago. Aldaketa posiblea zela, gutxienez hainbat pausu eman, jakin, bagenekien ere bai, erreflexio maila ez zela oso sakona, hainbat personengan talde horietakoak bai. Ikusten zen, bai. Baina orokorren, gizartean suertatzen ari den bezala, ez dago sarturik, ez dago, ez dakit, mamitua, gaia, ez da, esate gara, paz, ez. Bai, azkenean, esan duzuna, indarrean dagoen sistema hori da, orduan, hortik ateratzea, oraindik ez, prozesu horretan edo hastapenetan gaude. Hoixe, eta orduan, hauekin erresago normalean bai, hori pentsatzen genuen. Hori ez zeren, karo, besteekin ateak ziren 0 patatero, semeak esaten duen bezala. Eta orduan bakarrik presioarekin eta hauekin erresago, bai. Hori zen gure ikuspuntua hasi zenean. Nik uste dut, karo, gizarte alde baten bera, ez? Pentsatzen genuen, bueno, pues, karo, zerbait aldatuko zaigu oberako. Eta ze nolako 4 urteak izan dira, ze nolako irakurketa egiten duzue? Bueno, korapilatsuak. Bueno, hasteko nabardurak. Egia da, ezin dela eskatu ene ustez, 4 urtetan dena hankaz gora jartzea. Bai. Eta orduan, alderdi hauek, sartu ziren administrazio batean, nun, bueno, mendeen eraginez,
beti egonda nafar elitea sartuta. Eta buruan, eta bertan sartzen dut ere zeren neurri ekonomikoetan batez ere PSN ez da desberdin, ez da oso desberdin, eta orduan, karo, horri buelta eman, ez dira 40 urte, gehi ez dakizen bat. Eta administrazioa hor dago, eta hori elefante bada, edo dinosaurioa ez bada. Orduan, bagenekien, 4 urtetan, bueno, pues, bere mugak daude. Positiboki, bueno, acuerdo programatikoa, 4 alderdiena, bueno, potentea zen. Beste ñabardura, gobernuan nor, pues, geroa bai, eta gero eta gehiago EAJ. EAJ eskubiko alderdia da. Orduan neurri hauekin, pues, zalantzak ere bai, eta zalantza horiek batzuk konkretatu egin dira. Abiadura handiko trena, guk talde honetan ezin dugu olertu gobernu honekin. Gobernu honekin, igual bai, alderdiekin ez. Hori da potoloa, beste egunean atak taldearen oso, ene ustez, oso artikulu polita, nolakoa izan den Nafar gobernuaren gobernu honen politika fiskala, pues, karo, nahiko kritiko agertzen ziren, eta ene ustez arrazoi guztiz. Osea, egin dira gauza batzuk, ongi, baina geratzen den bidea luzea. Egia, lehen esan dudan, 4 urte, ezin dugu eskatu dena hankaz gora jartzea. Baina, bueno, karo, hemen paraiso fiskalak direla eta ez dugu neurririk hartu, ez dakit hartu daitezken edo ez, pentsatzen dut gehiago, bai, patrimonio handiak ez gara usartzen edo ez dakiz ez hortatzen ari den, baina ez dugu benetan ukitzen, bueno, eta orduan gai honekin, pues berdin, gauza batzuk egin dira oso gutxi. Baina, karo, da, beste ñabardura edo beste alde bat. Karo, egia da gizartea ere ez dagoela oso mobilizatua. Ez gai honekin, ez besteekin. Feminismoa, mugimendu feminista izan daiteke alde bat politago eta potenteago, gizartearen aldetik diot, eta igual pensionistena ere bai. Hor, mugimendu pixka bat dago. Baina beste aldetik, ez gara ari, ez gobernu hau, ez zentrala benetan bultzatzen. Eta hori ezinbestekoa da. Gizarteak, instituzioa dela zein dela, benetako aurrera pausoak ez dira ematen, gizartea ez badago benetan martxan. Eta, bueno, bai, esateko, bukatzeko zati hau, egia da, pixka bat, lo egin gara, pixka bat, ez dakit, ez bakarri gobernu berriaren gatik. Nik uste dut, aspaldidanik baztetorren ere pixka bat, mugitzen ginen, baina horrela piko batzuekin, gora bera batzuekin, ez jarraiki. Eta orduan horrek ere, gure gobernua izan daitekena, ez dugu bultzatzen. Bultzatzen onerako, ez botatzeko. Animatzeko gauza gehiago egiteko jendearen alde. Bai, adibidez pasaden asteburuan, Atxasun HT-aren kontrako mobilizazio izan zen, baina bai egia dela ez, martxoaren 8arekin konparatzen baldin bada, edo pentsionisten mobilizazioekin txikia gelditzen da. Bai, hombre, eta Altsasukoa egon nintzen, kasualitatez, aldu danean, joaten naiz, eta hori, 4-5 persona geunden eta martxakin. Baina oso puntualak dira, eta Altsasuan, eta igual Altsasua beste gaia, Altsasukoa kaske mugimenduak ez dakit, mugiarazi du zerbait gehiago, eta horna indarra nabaritzen zen, baina da salbuespen... Orduan, horretaz gain, gizartean lehen aipatutako kontzientzia hori ere landu egin behar da, azkenean gizartea delako norabidea markatzen duenak, ez? Bai.
benetako gauzak jendearen alde lortuko badugu, izango da jendea mugitzen bada. Bestela, gobernua progresistagoa baldin bada gauza batzuk egingo ditu, baina mugak nabarituko dira berehala. Eta orduan ez badugu jarraitzen, gure mugimendua eta gure bultzadaka geratuko gara erdibidean, ez dakit. Bai, herriaren indarra ez delako bakarrik botoa ematea, baizik eta... Hori oinarrizko historia da. Osea, botoa eman ongi da, eta nik hemendik ere, hau da personala, hau ez da banatu taldearena. Baina nik uste dut joan behar dugula botoa ematera, nik badakitze alderdira, hau ez dut esanen, baina joan behar dugula, baina hori da 100%. Gero geratzen zaigu, este 80% betetzeko eta hori egunean egiten da. Hori, orduan banatu taldeko baloreak orduan hori gizarte solidarioago bat lortzea, ekologiaren aldea azkenean agortzen delako mundua, azaldu duzun moduan, berdintasunezkoa. Eta gero gauza konkretoak, hau dena gure ganera ere uste dugu izan behar duela eraginen bat, ez? Gizartearen alde bat bagaude, sartzen naiz, enplegu desente batekin, bai lan baldintzetan, bai salarioan ere bai, hori ere pentsa dezakegu bana daitekela. Eta orduan oso konkretuki, hainbat propuesta, 4 langile pres baldin badira, 5 langile pres baldin badira, 120 murrizketa bat bai lan orduetan, bai salarioan agertzeko, hortik atera daiteke lanpostu bat. Administrazioarentzat, administrazioaren parte hartzea izango zen kotizazioak mantentzea. Zeren lanpostu berriak sortzea ere kotizazioak igotzen dira, jende gehiago kotizatzen du. Orduan, administrazioaren parte hartzea izango zen kasu honetan hori ez da hainbeste. Eta horrek ere gainera lortuko bazen eta martxan jartzen bazen benetan, baina benetako kanpaina bat egiten eta zeren batzuk egiten dute. Ja, lehengo dekretuarekin, lehengo gobernuaren dekretuarekin. Baina hau, benetan martxan jarriko bagenu, adibidea izan beharko zen ere, edo izan zitekeen ere bai, enpresa pribatuarentzat. Zergatik ez. Eta hori dena salarioen arabera. Osea, karo, salario oso txikia ezin baldin bada, eta asko daude txikiegiak ezin dira ere banatu. Hoiei ez diegu ezer eskatuko. Edo hoiek bere buruei ez diete ezer eskatuko. Baina beste salario mota badaude ere asko, bada franja potente bat, eta hor ere, hor egin daiteke lan oso polita. Hori jasotzen zuen foru legea mahaigaineratu zenuten. Karo, bai, hori nahi genuen batez ere. Eta hitz egin dugu baita sindikatuekin, eta hor egin behar dugu, esan behar dugu ere bai, sindikatu txikiak aparte, CGT, SK, EILAS, besteekin ez da hain lan erresa. LAB eta ELArekin erresago, Komisiones eta UGT-ekin ez dakit. Ez dugu ikusi martxa gehiegi ere. Ardura batez ere gobernuaren esku dago, baina lehen esan dudan bezala. Osea, jendeatik eta mugimendu sozialetik, kasu honetan sindikatuak, ez badago martxa handia, besteek erresago dute esateko, joder, eske, hainbeste gehiagi eskatzea da, ez dakiz zer, ez diet ardurarik kentzen. Zer nik uste dut posiblea zen gauza gehiago egitea. Gauzak
irauli gabe, baina pausu garbi, argi eta garbi batzuk ematea bai. Euskal Herriko Unibertsitateko hainbat irakaslek bai babesa adirazi dutela. Bai, babesa eta gainera babes teknikoa esate baterako. Osea, esan dute hori ekonomikoki faktiblea dela. Bai. Faktiblea eta ez dela edozein, ez dakit, Utopia administrazioa, ez dakit zer, ez, posiblea da egitea. Eta bai, hori, eta bueno, datoekin, osea, ez da diskurso hutsa esan digute, baina datoekin, osea, estudio batean agertzen dena. Bai, autoridadea ematen zaiola. Bai. Eta ekonomikoki gutxiago suposatuko lukeela lana sustatzeko politikak baino. Bai. Konkretuki enplegua, bai. Esan duzulako hori, azkenean borondatez soldata eta jardunaldia murrizketa horrek suposatuko lukeela ere lan gehiago sortzea, aldi berean. Bai. Enplegu gehiago. Hori, eske... Bai. Eztabaida hori oso importantea da, zeren guk izan dugu ere eztabaida hori eta denok evoluzionatzen ari gara, hemendik eta hortik, eta feminismotik oso argi agertzen dira historia hauek. Lana ez da bakarrik enplegua. Lan pilo bat egiten da enplegutik kanpo, etxeetan, zaintzetan, eta bar, eta orduan, baina honek ere enplegu banaketa erreztatu egin beharko luke ere bai, gainontzeko lanak banatzea. Nik denbora gehiago baldin badut enplegutik kanpo, etxean egin dezaket gauza gehiago ere bai, baina bueno. Eta elementu asko daudela ere, lehen aipatu duzu elitismo hori sartuta egon dela mendez mende Nafarroan eta franja soldaten desberdintasun ikaragarri hori eta azkenean ez bakarrik generoen artean, baizik eta orokorrean gizarte berdintsu bat lortzearen alde egingo luketen neurri hauek. Noski, nik uste dut klase borroka ez dela bukatu eta genero borroka ez da era. Eta orduan berdintasuna baldintzetan, bizi baldintzetan bilatu behar dugula hainbat arloetan, eta bai, esan duzula. Orduan, ebaluaketa edo zuen iritzia plazaratu duzu, legislatura honi dagokionez, orain hurrengoaren atarietan gaude, zenolako aurreikuspenak dituzue? Berdin, nik uste dut, eskatuko diegula, alderdi guztiei, esan nahi du guztiei, gai honi buruz sartu behar dutela bere programetan zerbait. Guk hainbat proposamen konkretuak ditugu, hartu irakurri eta nahiko, nola esaten da, arrazionalak edo nahiko, razonable ere bai direlako sartu programetan eta gero ez gelditu bakarrik akuerdo programatikoan sarturik, baizik eta gauzatu. Hori eskatuko genieke guztiei. Lehen esan dudan bezala, jakinez, batzuk erresago dugu, sinesten dugu zerbait egingo dutela eta bestek esain beste. Baina, guztio, zergatik ez, eztabaida hau gizarte osoan sartu beharko da behar dugulako. Bai, esan duzun, azkenean gizartean dago giltza, ez? Bai, benetako bai. Orain botoarekin eta gero egunero kalean, ez bakarrik kalean, baita noizbenka hitz egiten, irakurtzen, pentsatzen, gauzak amankomunean jartzen eta kalean ere bai. Bai, bestela geratzen gara eta administrazioa ere geratzen da, ez deren erresagoa da. Bai, hor daudenak ere azkenean pertsonak direlako gizarteak hor kokatu duena. Eta
bai, eta guztien onurako da, eta... Bai. Hombre, eta izugarrizko presioa dagoelako beste aldetik, claro. Boterea, dirudunek ez daude geldirik. Komunikabide medio gehienak, hau da salbuespen bat eta beste batzuk badira, baino gehienek hor daude eta jotake nola bizi behar dugun kontatzen digun, zen nolako ohiturak hartu behar ditugun eta bar, eta orduan haiek ere bai, eta orduan horri ez badiogu kontrapeso bat jartzen, pues argi dugu, zeren haiek hori ez dira gelditzen bat ere, osea hor daude jotake eta presio izugarrizkoa ekonomikoak eta egunero eta beste denetarik, osea eske bizitza arlo guztietan agertzen zaizkigu eta claro, kontrapesatu egin behar dugu, modu batez edo bestez. Beno, orain kanpaina garaian gaude, promesen epean, 28 lehendabiziko hauteskundeak, gero maiatzan besteak, ea nola joaten denez. Bai, karo, nik taldean oso kritiko agertu gara, iritzi artikul batean edo elkarrizketa honetan ere gobernuarekin, eta nik uste dut merezi duela kritika hori. Hala ere, pues hori, ñabardurak kausa honetan beste aldetik ere bai, zeren, bueno, pues jakin badakigu, ez bada gobernu hau edo motakoa, ez badu jarraitzen, besteak agertzen badira berriro, pues atzera goaz. Osea, argi eta garbi, nik ez dut bat ere zalantzarik. Beraz, nahiago dut, hau bezalako bat jarraitzea, baina akuerdo programatikoa alde batetik sakondu literaturan eta batez ere gauzatu. Gauzatu, gehiago, askoz ere gehiago. Honekin eta, bueno, honekin oso lotuta dago, pues hori, abiadura handiko trena eta olako makro proiektuak eta politika fiskala eta bar, horiek ezin dira, esan, progresoa, ez, osea, a ber. Eta orduan hori aldatu egin behar da ere bai, orduan gauzatu gauzak. Eta esan duzuna ere, lehendabiziko legislatura batekin, azkenean aldaketa, bai, oinarri batzuk jarri daitezke ez, baina oraindik denborarekin gauzatu beharreko zerbait, benetan aldaketa bat sakona egiteko denbora falta da. Bai, honetan, eta hori izango zen abantaila bat, gobernu berriarentzat motakoa baldin bada, pues ja bidea hasita dago. Orduan ja badakigu nondik jo, eta hainbat gauza mugiarazi ditugu, orduan ez dugu hainbeste oztopo gure aurrean, orduan aitzake gutxiago izango ziren aurrera egiteko, ez? Ez dakit, zerbait gelditu den aipatu gabe edo zerbait gehiago nabarmendu nahi duzun? Ziurazki bai, baina. Bueno, aukera izango dugu bestelaz beste... Bai, nahi duzuenean, hori argita garbiztenen. Honetaz hitz egitea, lehen esan dudan bezala, iruditzen zaigu oso importantea. Eta orduan, bai hitzaldietan, bai paperekin, bai olako elkarrizketekin, gustora gaude, nahi dugu egin eta aurrera zuekin oso gustora. Bloga bat daukazu ez, edo webgune bat? Bai, bloga, bai. Blog bat eta bertan hori argitaratzen ditugu heltzen zaizkigun iritziak eta gero hartzen ditugu hemendik eta hortik artikuluak eta bar interesgarriak iruditzen zaizkigunean, ez? Eta bai. Bai, eta azkenean gai zabaltzeko, ez? Esan duzen eztabaida hori... Bai, zeren hori, lehen esan dudana beste aldearen publizitatea, ez dakit, orekatzeko gutxienez, behar da hau eta pilo bat. Zeren beste aldean dagoen botere komunikatiboa oso potentea da, orduan. Harri txiki asko jarri behar dira elkarrekin, zeren bestela akabo. Horrekin geldituko gara, hemen behintzat izan zarete, gaur telebistan botako dugu eta bihar YouTubeen izango da. Osongi. Eta hurrengoratez, zuek esango duzue? Eskerrik asko eta nahi duzuenean.